olbidetuak izan, 2017 urte honetako Bizkaiko traineru txapelketara, emakumezkoetan tanda bakarra edukiko dugu, eta tanda horretan erremutan ingo dabe, lehenengo kaletik Lea Artibai, bigarren kaletik Portugaletek eta hirugarren kaletik Deustuko traineruak. Lehenengo kaletik, Lea Artibaiko neska daukagun zerremutan, etxeko neskak, gogoratu, aurten dela lehenengo urtira, Lea Artibai itxasora aurten dela traineruetan, eta Ondarru arrantzaldeko neskak, Izutza arrantzaldeko neskak batuta neguan egitako lanagaz, eta lura partian elantxobeko neskak batuta be, trainerua osatu dabela, eta euron lehenengo urtia dela erremutan. Momentu honetan, Gipuzkoako traineru ligan, 9. postuan dagoz, 9 puntu baz, Euskotren ligarako zailkapen estropadan ezigan zailkatu Euskotren ligan parte hartzeko, eta entrenatzaileak Erlantz Osa eta Asier Eitxaburu diraz, naiz eta neguan Nikolas Bikuñabe hor lanian ibilian neskaki, eta patroi lanetan Naia Aboitiz dauke neskak. Bigarren kaletik, Portugaleteko trainerua dago erremutan, Portugaleteko neskak esan, aurten klub guztizagaz batera, mende hurrena ospatzen dagozela klubena, 1917an sortutako arrantzaldia da Portugalete, eta aurtenguan mende hurrena ospatzen dagoz. Portugaleteko neskak Gipuzkoako ligan 8. postuan dagoz 16 puntu baz, eta honek be, Lea Artibai lez, ez dira zailkatu Euskotren ligarako. Entrenatzailea Antonio Flores Panito dabe, eta patroi lanetan Ireide Ruiz eta Estizen Duke ibiltzen diraz, baina gaurkuan traineruko popan Ireide Ruiz daukagu. Hirugarren kaletik Barritz, Deustuko tomaterako daukaguz, Gipuzkoako ligan Deustuarrak 6. postuan doaiaz, 25 puntu gaz, eta honek be ez da lortu Euskotren ligara zailkatzia. Entrenatzailea Fernando Beperez dabe, igezkolez, eta patroi lanetan Aiala Uribe Larrea, hainbat urtetan Ibaikan patroi ibilitzako neskia dauke, eta Naiara Fernandez. Baina gaurkuan Aiala Uribe Larrea dago Deustuarren txopan.
emonda dauken ziaboga bakarra emakumezkuetan, eta lehenengo kaletik Lea Artibai 6 minutu eta 28 segunduko denbori egin dau, bigarren kaletik Portugaletek 6 minutu justo, eta hirugarren kaletik Deustuk bost 51. Gogoratu, emakumezkuen estropadia luze bitxara eta ziaboga bakarrera jokatzen dela, beraz, hemen helmugara heltzen dira zenean, estropada bukaeria izango da. Tenemos los tiempos de esta primera y única ziaboga en la tanda femenina. Por la calle 1 está remando Lea Artibai, ha hecho un tiempo de 6:28. Por la calle 2 Portugalete 6 minutos justos. Y por la calle 3 Deustu 5:51. Recordar que la regata femenina se disputa a 2 largos y una única ziaboga. Esan beba, emakumezkuetan esan dugu mauta, Lea Artibai aurtengoan da lehenengo aldiz urteten dabena traineru mailan uretara, eta hori dalata urrengo uztailen 29an Gipuzkoako ligako barnean estropadia egongo dela Legitxoko uretan, esan lez uztailak 29 eguerdiko 12etan. Eta dano kimitaten zaitzuegu gugaz, arraunaz, gozatzen etorten. Recordar, como habíamos dicho antes, que es el primer año que Lea Artibai sale en categoría femenina en trainera al agua, y que debido a eso el próximo 29 de julio, englobado dentro de la Liga Guipuzcoana de Traineras, se va a disputar el Lekeitio a las 12 del mediodía del próximo 29 de julio, una regata del campeonato de la Liga Guipuzcoana de Traineras, y os invitamos a todos a venir a disfrutar del remo con nosotros. Eta emoten da posizioa karti datozela, Deustuko neska gatozamen helmugara, esan dugu modura Aiala Uribelarrea dabe patro, hainbat urtetan Ibaikan goi mailan ibilitzeko patroia, eta emoten da era argizan eurak izango dirazela 2017 honetako Bizkaiko traineru txapeldunak emakumezko maila. Txalo bero bat eurentzako! Ja, deustuntzako eta gauza arrarorik, intugnaziorik edo euser gauza arrarorik espadago behintzat, eurak izango dira 2017 honetako txapeldun. Bigarren postuan Argisa Portugaleteko neskak, euren mende urren urte urrenian,
zilarrezko dominia lortzeko lanetan, txalo bero bat eurantzako be. Hemen jatorkuz, ia iartia okola etxigan dauzela erremutan. Ega, txalo zaparra handi bat euretzako. Aurten sortutako trainerua eta hemen Bizkaiko txapelketan. Zorizionak euretzako. Hemen azkaneko txampan. Eta txalo zaparra euretzako. Jale hartu daide. Beraz ba, ezerrarorik egon ezian, deustuko neskak izango ditzatekez Bizkaiko txapeldun, bigarren postuan Portugalete eta hirugarren postuan Lea Artibai. Gogoratu, gero ikurrinen banatzia eta dominena plazan ingo dala plazako kioskuan.